El carreta pachiporreta no volverá. Tarco es coipuya hasta escandis quiswe. Menusik bilduma porot ispiliwan. Ni neu naiz, ez naizu, ez naiz hori, ura edo bestea. Ni poros naiz, sudur gorria, tankaiu eta tankaluzea. Kotxe, kotxe, Mariluti! Bibotea daukat sudur azpian, kili, kili, kili kagaria. Nola ikusten nauzu, izpilu maitagaria? Txatxi piruli! Bi begi dauzkat ikusteko. Ostadarrean zenbat kolore. Gorri, laranja, hori, berde, urdin eta more. Sudurren doan begia. Azer egia. Sudur badaukatu zaintzeko. Loren usaina zein goxo. Kakaren kiratxa usaintxarra da oso. Azer gezurra. Ipurdian sudurra. Bi belarri dauzkat entzuteko. Soinuak, hotxak, hitzak eta puzkerrak. Hotxak, putz! Puzkerrak, parrat! Ahoa hitz egiteko. Hitz eta pitz. Asko maite zaituzten ni. Bi belarri eta aho bakarra. Ezkerrak horri! Mia daukat dastatzeko, makarroiak eta arroza, eta bestela, txokolatea, tarta eta pastela. Mia eta min gaina. Biak bat dira baina. Bi esku ukitzeko, izpilua ukitu eta leuna, aitza ukitu eta latza. Ai, erre egiten du, ez ukitu asuna. Kilimaka! Azala ukituta zer sentitzen da? Leun-leun bada, ai, goxotasuna. Azala eta larrua. Kampoan ukitu eta postu barruan. Gerritik bera, bianka ditut. Eta txaldean, ipurdia. Katxiporeta, ipurdia esan dut. Eta, eskerrak baluzun. Aurre aldean, pitilina daukat. Pitilin, kikirrio, bustan, zintzilikario, txilibitu. Zakilak hainbeste izen zergatik ote ditu. Zakilitza itxuzia dela diote batzuek. Sakilla, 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 sakilla. Eta koskobiloak ere baditut. Bi. Otroak, arrautzak, koskobiloak. Barrabilak esateko, azer izen piloa. Itz itxusia, omen barrabil. Baina denen ahotan dabil. Ni mutila naiz, eta sakilla daukat. Baina beti ez da horrela. Nire osaba Mikelek alua du. Eta Laia nire laguntxoa neska da. Eta zakila du nik bezala. Mutil izatea ez dago nire ankartean. Zure buruan baizik. Ni neu naiz. Ez naizu, ez naiz hori, ura edo bestea. Batzuetan baldarra naiz. Besteetan bizkorra. Batzuetan bihurria. Eta bestetan ere bai. Ni poros naiz. Kauza asko naiz ni. Bai, baina denak ezin egun batean esan.